Azaleko irudia dala hemen herriko artista baten marrazkia. Maria Altuna Lizarragarena hain zuzen ere. 82 irudigile daude, liburuan. Eta 82 hitz. Euskal irudigileak dira nagusi. Euren lanaren garrantzia azpimarratu nahi izan dugu marrazkiak zein marrazkilariak protagonista bihurtuz. Irudi bakoitzak hitz bat eta hitzaren esanahia ditu alboan. Baina guztietan marrazkia da garaile. Euskaraldia zala eta liburutegitik guk nahi gendun gure aportazioa egin. Liburu bat izan gendun eredu. Eta da, mis primeros 80.000 palabras. Ikusi gendun eta asko gustatu zitzaigun. Da liburu bat, erderaz, eta da munduko ilustratzaileak osatutako hiztegi bat. Irudia sartzen badugu eta lotzen badugu hitza irudiakin, umeekin egin beharra daukagu. Orduan proposatu genien, hiztegi hau egitea, euskal ilustratzaileen irudiekin, eta irudi horiei hitza jartzea eskolako ordezkariei. Lehengo gozain genuna izan zen pixkat Arantxarekin biltzea, ikusi zen zerrenda zeukan behar, eta horietatik zenbait ilustratzaile aukeratu genitun. Guk 16 aukeratu genitun gure eskolarako, eta gero gure prozesua izan zen 16 ilustratzaile horien liburuak aukitu, liburu bakoitzean guretzat esanguratsua zen edo zerbait esan zezaken irudi bat aukeratu, eta gero ikasleei irudi hori jarri eta burura ze hitz etortzen zitzaien adieraztea, ez? Aberatsa izan da, irudi bat ere zenbat esan dezaken ikasleek ere ikustea eta bere hitzekin ere adierazten jakitea. Proiektu hau, Pedro Mario Otaño, San Milan eta Zubimuxu ikastetxetako ikasleen laguntzaz burutu ahal izan da Plaza Otaño liburutegiarekin batera.